Munduan beste asko bezala, baziren txanogorritxu eta txomin ipurdi, makilak iski eta loti ederra, burdinazko zapatak eta borbor egiten duten heltzeak, kobazulotan izkutatzen diren erensugeak, eta baita musu baten zai egoten diren apoak ere. Garai batean, ahoz-aho bidaiatzen zuten ipuinak eta istorioak. Gaur egun ahozko tradizioa galduta dugula, liburutan gordetzen dira ipuin eta istorioak. Transitos liburuan 25 kontakizun jasotzen dira, baina ipuinetan ez bezala istorio hauek benetakoak dira. Naizen elkarteko 25 familiren istorioak dira, gurasoek beraiek idatzita. Emozioz eta sentimenduz betetako historiak dira. Mintzatzen dira batzuetan, beldurraz, ukazioaz eta sufrimenduaz, eta beste hainbatetan indarraz, ausardiaz eta itxaropenaz. Iluntasunean itsasargi dira historia hauek, eta haien argirik ederrenak onarpena, elkartasuna eta maitasuna dira. Baldintzarik gabeko maitasuna ere. Igazko udaberrian Transitos liburaren aurkezpen berezi batzuetarako enredatu nintzan jolasaldi modura poeta eta hitzen magoa den Ekaitz Goikoetxea lagunarekin batera. Bizitza udan berritzen, eskuz eskua ozao, ikaslekin lanean, aritua naiz luzaro, berezi senti daitezen, berezita ez arraro, jakina Mikele ere, aipatu beharra dago, elkarrekin 3 urte derditugu igaro, naizen elkartea sortu baino pixka bat lehenago, orduan hurbildu nintzen, ta geroztik gertu nago. Orduan hurbildu nintzen, ta geroztik gertu nago. Ez jakintasuna eta ez ezagutza tarteko, ikasgeletan enuen, behar hainbat bitarteko, aingeruta edurnerekin, bildu nintzen bekoz beko, nork argituko ninduen, beraiek baino hobeto, itzata kantua laguna bilareto zareto, aniztasunak guztiok behar gintuzke aldeko, arrazoirik ez da behar, motibo bat izateko. Arrazoirik ez da behar, naizenago izateko. Ekaitz lagun, Transitos liburuaren lehenengo aurkezpen horietakoa Bergaran egin genuen. Ta aurreko egunean, sukaldean nengoen ni afaria prestatzen, eta etxeko bozgorailutik kanta bat entzun nuen, eta pentsatu nuen, biharko saioa kanta honekin hastea gustatuko litzaidake. Doktor Deseoren kanta ederra hau zen. ¿Cuántas veces más repetiré la misma historia? El mismo niño tiembla y se esconde ante la noche. Maldita fiesta en espiral. Bailan la culpa y su castigo.
y al final de esta calle solo hay mentiras y dolor. Una mirada distinta, un agujero en esta cárcel. Una mirada distinta que me acerque a ti. Quemar los viejos mapas. El placer de transformar, trazando puentes en la noche de este largo invierno. Una mirada distinta, una mirada distinta. Bergarako kartzela zarrean egin genuen lehenengo jolasaldi hura. Eta nik egun hura kontraste eta muturreko bizipenen eztanda mugura gogoratzen du. Kanpoan sekulako hotza egiten zuen, otsaila zen, barruan ere hotz genuen, baina aldi berean sekula baino beroago sentitzen ginen Aingeru eta biok. Elkarrekin gidoirik adostu gabe aritu ginen aurrez aurre eta parez pare. Kanpoan hotz, barruan bero. Aurrean dozena bat ikusentzule, baina etxeetatik gu jarraitzen, guri begira, gu entzuten, hainbat eta hainbat lagun eta hurbileko. Oso mamitsu aritu ginen. Azaleko konturik gabe barrutik kanpora. Berokiak jantzita, baina sekula baino biluziago. Bizipenez, bizi eta bizigarri. Gogoan dut Aingeru negarrez ere hasi zela, momentu batean malko jario, eta nik irribarre egiten nuen. Irribarre banekielako Aingeru gozatzen ari zela, eta une haietan zorionaren gailurretan zebilela. Eta halaxe bukatu zen Bergarako emanaldia. Kartzela zarrean ze ederra den, aske eta azal berriturik sentitzea. Egun horretan, saio hartan, Transitos liburuaren pasarte hau irakurri nuen. Con 2 añitos recuerdo ese guapo que te dije un día cuando te mirabas al espejo. Apenas sabías hablar todavía y me corregiste diciendo, amá, apo no, apa. No eras aún capaz de decir guapa, pero ya sabías que eras una niña. Ya sabías quién eras. Aingeru, baina hemen apoek ez dute printze bihurtu nahi. Hemen apoak apa izan nahi dute. Halaxe esan zidan Ekaitzek egun hartan, eta ni berriz liluratuta gelditu nintzen. Ze gaitasuna hitzekin magia sortzeko, ze gaitasuna oso barnetik adierazteko hitzekin jolastuz. Gerora, hitz joko horri beste buelta bat bilatu genion. Gure familietan, gure etxeetan, apoak ez diralako ere apa bihurtzen. Apoak hemen beti izan direlako apa. Eta etxera bidean elkarrekin solasean eta gure sentipenak partekatuz etorri ginen. Bergarako kartzela zarrean ospatu genuen gure lehen jolasaldia, baina hurrengo 2 asteetan Ordizian eta Beasainen genituen antzeko enkontruak. Eta iruditu zitzaigun lehenengo emanaldi hura aberastu genezakeela musika pixka bat sartuta, kantu pixka bat sartuta. Eta nik garai hartan banen bilen letraitz batzuk ontzen, eta hain zuzen ere nire letraietako protagonista azken 3 urteetan gehien aportatu didan eta gehien aberastu nauen pertsonetako bat zuten ardatz, Aingeru Maior bera, beti prest, beti hurbileko ni argitzeko eta nire bide izateko. Eta maitasun kanta bat egin nahi nion, nik egiten dakidan moduan. Maite dudala esan nahi nion,
hain zuzen ere bi hitz horiek erabili gabe. Maite zaitut, baina inork inoiz esan ez dizun moduan. Eta ordiziko emanaldirako iruditzen zitzaidanez musikak emanaldia asko aberastuko zuela, egokia iruditu zitzaidan letra hori musikaren terminologiarekin aberastea. Erabiltzen dituen irudiak eta jokoak musikari oso lotuak egotea, aingeruri adierazteko zenbat maite dudan. Eta horretarako, eta gure liburu aurkezpena musukatu eta musikatzeko, zein hoberik Ordiziako artista eta lagun handi hau baino, Xabier Creuet. Bider lau amabi, lenguaia polita, kimika beharrean, matematika. Arnesik gabe ez dutu, zaigunean arnasa, gaua borobiltzen. Hasi da konpasa, nora partitu da gure partitura. Akordurik gabeko akorde hura. Fado la milare, guk aukeran pare, bi improvisatzaile gaude aurrez aurre. Segi maitea segi, Espainak hilikatzen, nire izena musukatuta musikatzen. Pentagramako bigarren eguzkira heltzean, elkar biluztu dugu zuri beltzean. Plazerari kadentzia afinatzen bazaio, larrua egiten da ukituta jo, nora partitu da gure partitura. Akordurik gabeko akorde hura. Fado la milare, guk aukeran pare, bi improvisatzaile gaude aurrez aurre. Segi maitea segi, Espainak hilikatzen, nire izena musukatuta musikatzen. Ederra, oso ederra izan zen. Ordizian, Transitos liburuaren aurkezpenean, Xabierrek kanta hau kantatzea, edertasun gehiago sortuz. Saioa amaitu genuenean, elkarrekin hitz egiten jarri ginen, orduan Xabierrek bota zuen. Aizue, kanta gehiago edo letra gehiago idazten badituzue, nik gustura musikatuko ditut.
Bueno, baina hori Xabi, ekaitzi esan beharko diozu, musikatzen kantaren letra berak idatzi duelako, bera da hemen poeta. Bueno, Aingeru, poeta zu ere bazara. Gau horretan, etxera joan nintzen eta ezin lokartu. Hitz horiek behin eta berriz burura etortzen zitzaizkidan. Letrak idazten badituzue, Zu ere bazara poeta. idazten badituzue, Bazara poeta. badituzue. Bazara. Nik kanta baterako letra idatzi, nik poeta izan. Orduan pentsatu nuen, zein ederra izango zen Transitos liburutik, bertako kontakizunetatik abiatuta kanta bat egingo bagenu, papera eta boligrafoa hartu eta tintaz horriak zirriborratzen hasi nintzen. Oso berandu oheratu nintzen gau hartan, ez nintzen oheratu, harik eta paper batean lortu nuen arte kanta bat izan ziteken letra osatu arte. Eta orduan bai, ohera sartu nintzen. Hurrengo goizean, esnatuta segituan, mobila hartu eta ekaitzi idatzi nion kontatzen gertatutakoa. Eta galdera batzuk egin nizkion ekaitzi kontatu ondoren nola ibili nintzen gauean idazten. Ekaitz, zuk uste duzu letra honek kanta baterako balioko lukeela? Baiezko kasuan, animatuko zinateke elkarlanean, elkarrekin kanta bat osatzen, eta hemendik 3 astetara behasainen egin behar dugun saiorako prestatu eta bertan aurkeztuko bagenu? Aiba, Aingeru, oaingo honetan zer ote du. Letra batzuk idazten ari dela. A ber. Hemendik 3 asterako, behasaingo jaialdirako letrak eginak eta musikatuak. Mezua irakorri nuenean, Aingeru madarikatzen hasi nintzen, nik bakarrik dakidalako neri letra bat ontzea zenbat kostatzen zaidan. Neri letra bat ontzea 1 hilabete eta erdi inguru kostatzen zait, normalean hitzekin ikaragarrizko borrokan aritzen naizelako. Eta Aingeruk proposatzen zuena zen, 1 hilabete eta erdian ez, 3 astean letra ondu eta gainera musikatu eta kanta bihurtzea. Baina aldi berean, bere letrak irakurtzean barruak irauli zitzaizkidan, oso barrutik idatziak zirelako, nabari zelako sukarraldi betean aritu zela, berak ondo esan duen bezala ordu txikiak arte, idazten eta idazten, zirriborratzen eta zirriborratzen, hitzei bueltaka, eta oso barrura iritsi zitzaidan eta berak luzatutako amuari kosk egin nion eta ni ere bere sukarraldi berean murgildu nintzen. Eta hurrengo eguneko ordu guztietan hor aritu nintzen. Hitz bat kendu, hitz bat jarri, eta berarekin hartu emanean, ea zer iruditzen ote zitzaion, nere borobiltzea, nere proposamena, eta konturatu nintzen, iaia ni neu naizen baino, gizon burugogor eta perfekzionistago batekin egin nuela topo, eta horrek oraindik eta gehiago erakartzen ninduen. Ikusten nuelako letra oso on baten bidean gindoa zela. Lehenengo 2 estrofak egin genituenean, eta jakinda gero kantu bihurtu behartzela, Xabierri bidali genion, berak melodia jartzi ezaion. Eta aldi berean aritu ginen. Xabier melodia ontzen eta Aingeruetani tetrisean. Hitz bat nik ondu, Aingeruri bidali, Aingeruk ondu, niri bidali, hau bai, hau ez, lehengoa gehiago gustatzen zitzaidan, eta oso harreman polita ez da. Ipuinetan ez bezala, jarri diogu izenburu, ipuinetan gauza bat saltzen digutelako, baina benetako ipuina bizitza bera delako. Bizitza bera delako irakurri, ikasi eta gogoan hartu beharreko ipuina. Aingeruk berak bizitakoa papereratu zuen, eta kantu honetan oso argi geneukan zerbait bizia eta bizigarria
egin nahi genuela, eta ezinbestean sartu nahi izan dugu Luziaren ahotsa, Luziaren bizipena, oraintxe esan dudan bezala, bizia eta bizigarria delako. Eta horrekin guztiarekin, Xabierren gana joan, eta Xabierrek musika jarri zion. Eta halako batean, ekaitzen mezua jaso nun. Aiba, proposamen berri bat. 2 bertso, etorkizunean kanta luze izango diranen 2 bertso, eta musikatzea nahi du. Larun bat goiz hartan, letra hartu, gitarra hartu, eta hortan hasi nintzen. Ordu erdi pasa eta idatzi nion, aizu ekaitz, hau eginago, listo, hemen dezu. Eta egitu nion, goiz honetan aspaldiko bi lagun izan ditut, nirekin, etxean. Bata inspirazioa, eta bestea resaka. Eta honekin batera, aurkeztera gatoz kanta hori, kanta hau, ipuinetan ez bezala. Semeze guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan, naiz ta ez denekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zenezaken. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa bilakatzen dira. Apa izan direlako beti, begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitzirina ikusi eta mutila nintzera uste zenuten, baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizuen neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez, ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu ederreta lirain, zorion txuloratzen ari zara. Dagoeneko ez daude gure kalabazan, naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, naiz ipuinekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik
ez dago, ipuinik ez dago. Sekulako poza ematen digu gaur hemen zuen aurrean ipuinetan ez bezala kanta aurkeztea. Ekitaldiaren amaieran ikusiko dugu ere kanta ederki apaintzen duen bideoklip oso polita. Guk amaitzeko kontatzea kanta hau sortu ondoren gustoa hartu genion elkarlanean aritzeari. Maitemindu egin ginen hirurak, pixka bat edo asko, eta proiektu poetiko musikal baten sorkuntzan murgildu ginen. Dagoeneko bat ez 10 kanta dauzkagu prestatuta, laister aurkeztuko ditugunak, baina hori beste istorio bat da, beste noizbait kontatua izan beharko duena. Eta Kalabazan ez bazan, ez dadia inor sartu Kalabazan, haur, gazte eta heldu, zuekin Ekaitz Goikoetxea, Xavier Creuet, Eta Ingeru Maior. Popatik, banda!